Bai, egunon, legebiltzar burua eskerrik asko, egunon legebiltzarkideok. Orain bi aste egindako interpelazioa nahikoa ez eta gaurkoan mozio bat aurkeztu dugu, ikerlarien egoera modu zabalago batean aztertu eta landu ahal izateko. Herri bezala aurrera egin dezagun, ikerketa munduan lanean dabiltzanek ezin dute euren lana baldintza prekarietan egikaritu. Eta batez ere ezin da prekarietatea normalizatu eta orokortu. Horregatik uste dugu ikerketaz asko hitz egin daitekeela, baina ikertzen dabiltzan pertsonen lan baldintzak aztertu eta hobetzeko konpromisoan aurrera egin behar dugula. Kalitatezko enplegua izan beharko da duintasunaz hitz egin nahi duen edozein gobernuren helburua. Eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ikerlariak prekarietatera kondenatu dira aspaldi honetan. Entzun genituen Bildarratz sailburuaren azalpenak eta batez ere entzun genuen gobernu honek ikerketa munduarentzat aurreikusten dituen programa eta plan estrategikoak ugariak direla. Argi dago, horrela azaldu baituzue behin baino gehiagotan ikerketa eta garapena lehentasunezko kontuak direla. Eta hori, noski, gure herriarentzat notizia ona da. Notizia ona da ikerketa eta garapena puntako helburua izatea, baina horrek ondotik ekarri beharreko eraldaketaz jardun nahiko genuke guk gaurkoan. Eragiteko gaitasuna izan dezan gure herriak, hemen geure buruak garatzen eta ikertzen jarraitu dezagun, ezinbestean ikerketa eta garapenari dagozkion arlo, eremu edo espazio guztiak kalitatezkoak behar dutelako izan. Kontua da zergatik heldugaren onaino eta batez ere nola heldugaren onaino. Soldata baxuez hitz egin izan dugu askotan edota ikerketa lanetan dabiltzanek sufritzen dituzten baldintza eskasez. Gobernuak dira honako errealitate hau betikotzen dutenak, horregatik kontraesankorrak dira hainbat kontu. Nola liteke ikerketa eta garapena erdigunean jarri nahi duen Eusko Jaurlaritzak prekarietatea diruz finantzatzen jarraitzea? Ikerlarien eskubide laboralak bermatu eta defendatzen ez dituzten programa eta laguntzak finantzatzea? Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ikerketa mundua prekarioa dela egitate bat da eta hori ezin da eztabaidan jarri. Eta hala adierazi izan dute mila biderrere langile hauek guztiek. Mila eurora iristen ez diren doktore gaiak edota euren soldatak bapatean murrizketaz josita ikusi dituzten edo sufritzen dituzten doktore diren ikerlariak. Denei eman behar zaie erantzun bat, eta hau da ikerketa eta garapenarekin konprometituta egotea. Ikerlarien lan baldintza duinak bermatzea eta soldatak igotzea behingoz. Sabemos perfectamente que el mundo de la investigación sufre un desprestigio importante por parte de las instituciones. Se dice y se anuncia a bombo y platillo la necesidad de la investigación y el desarrollo, pero pocas veces se cuenta lo que esto conlleva, es decir, precariedad, inestabilidad y un duro camino a recorrer por las investigadoras. Por ello, si se habla de investigación, se tiene que hablar de los investigadores y tienen que tener garantizados todos los derechos laborales, así como también sueldos dignos. Que los investigadores predoctorales no lleguen a ser mileuristas durante los primeros dos años de investigación dista muchísimo del país puntero que el Gobierno vasco nos quiere vender. Egoera aldatzeko eta ikerlarien lan baldintza duinak bermatzeko asmotan aurkeztu dugu gaurko mozioa. Egoerak hala exigitzen duelako eta urteak daramatzatelako ikerlariek prekarietatean bizitzen eta batez ere erantzun eske. Testu ingurua azaltzeko asmoz, kontuan izan behar dugu 2013 urtean Jaurlaritzak doktore ez diren ikertzaileen soldatak murriztu zituela. Eta ordutik Jaurlaritzak berak murrizketak mantendu izan zituela. 2019 urtean ordea, Zientzia Berrikuntza eta Unibertsitate Ministerioak EPIFA delakoa onetsi zuen, hau da, Estatuto del Personal Investigador Predoctoral en Formación. Horren ondorioz, Jaurlaritzak murrizketaren parte bat, bertan, behera utzi zuen, baina hori bai, Espainiako gobernuak hala agindu zuelako. Euskal Autonomia Erkidegoko 2020 urteko aurrekontu orokorrak onartzen zituen legeak, hemengo ikertzaileentzat soldata duin bat lortzeko bidean lehen neurriak hartzea aurreikusi zuen. Zehazki, doktore ez diren ikertzaileen kasuan aurrekontu zuzkidura igo zen, eta doktore ez ziren ikertzaileen kasuan urrengo deialdietan ordainsari gordinak handitzea. Honela banatuta,
2020-2021 ikasturterako 105%-ko igoera eta 2021-2022 ikasturterako beste 105%-ko igoera. Ondoren ordea, Hezkuntza Sailburuak emandako aginduen bitartez ikusi genuen aurreikusi ziren igoera horiek ez zirela beteko. 2020-ko uztailan eta abuztuan zehar emandako aginduetan ikusi genuen ez zela aurreikusten halako igoerarik eta 2021-ko aginduei dagokienean ikusi genuen igoera ematen zela, baina ez zela 105%-era iristen. Beraz, doktore ez diren ikerlarien kasuan Eusko Jaurlaritzak agindutakoa ez du bete eta behar luketena baino gutxiago kobratu dute ikerlari aurre doktoregaiek. Honen ondorioz, bi proposamen ekarri ditugu Hezkuntza Batzorde honetara, aurreko asteetan ere aipagai izan direnak, batetik 2020-2021 ikasturtean 105%-ko soldata igoera hori emateko, eta beste alde batetik 2021-2022 105%-ko igoera hori emateko, eta atzera eraginkortasunez ere kobratu ahal izateko soldata igoera hori. Bietan kale egin genuen, eta bietan ikerlarien prekarietatea areagotu eta desprestigioa mantentzeko apustua egin zuen Eusko Jaurlaritzak. Ikusita, ikerlariei zortzaiena atzera eraginkortasunez ordaintzea ez dela onartzen, eta Eusko Jaurlaritza gai honetan aurrera pauso ausartak, ambizioetsuak egiteko grazia gutxi edo aukera gutxi eman dizkigula, gaur eztabaidagai dugun proposamena jorratu nahi izan dugu. Honakoa sinpleagoa da, baina egoera eraldatzeko modukoa zen bere jatorrian. Kontuan izan behar dugu esan bezala, hiru edo bi urte daramatzagula ere gai honetan izugarrizko blokeoa sufritzen. Ikerlarien lan baldintzetan aurrera pauso nabarmenik gabe. Beraz, urgentziazko gai bat ere bada honakoa eta horregatik hainbeste ekimen eta horregatik hainbeste planteamendu eztabaidagai izan direnak. Horrela, jatorrizko proposamenak aldaketa nabarmenak izan ditu eta erdibideko proposamen bat jorratu ahal izan dugu, akordi bat jorratu ahal izan dugu gobernua sostengatzen duten alderdiekin. Guretzat, garrantzizkoak diren bi gaietan sakondu ahal izango dugu aurrera begira akordio honi esker. Batetik, ikasturte honetan gertatzen dena oinarri hartuta, aurrera begira eta zehazki 2022-2023 ikasturteari begira, soldata igoera eta hobetzea planteatzeko helburu horrekin jardungo da. Batez ere, helburu garbi batekin, irakasleen soldata kategoriekin parekatzeko bide hori jorratuko da. Bigarrenik, Euskal Herriko doktoregaien asanbladak Hezkuntza Batzordera ekarri zuten aldarrikapen bat lehen lerrora ekartzea lortu dugu. Doktore gaiek euren ikerketa prozesua hasteko, jarraitzeko eta amaitzeko tasa batzuk ordaintzen dituzte. Urtean, 300 € gutxi gora bera bideratzen dituzte tasa hoiek ordaintzera. Soldata baxuek eta tasa hauek ordaintzeko beharrak, ikerlari doktore gaiak itotzen dituzte euren prozesu guztian zehar. Honek ordea badu soluzio bide bat, eta EHUk eta Hezkuntza Sailak konpondu dezakete honako arazo hau elkarlanean. Horregatik, puntu hau hemen onartzea guretzat aurrera pauso bat izan daiteke. Ikerlari doktore gaiek duten beste karga bat arintzeko aukera bat maiganean jarri delako. Baina noski, hainbat kontu geratu zaizkigu erantzun gabe. Gure ustez ezinbestekoa da Eusko Jaurlaritzak konpromezu bat hartzea bere gain. Esatea, ikerketa eremu segurua izango dela, baldintza egokiak bermatuko direla eta ikerketa eta prekarietatea ez direla eskutik lotuta ibiliko. Lortu ditugu 2022-2023 ikasturterako hitzak, baina badakigu paperak dena sostengatzen duela eta ustezko eraldaketa bat beharko dugu edo hori bakarrik aurreikusi daiteke gaurkoan adostu dugunarekin. Beraz, hobetzen jarraitzeko eta gutxieneko ordainsariak igotzeko konpromezu irmoagoak eta sakontasun gehiago ere behar ditugu aurrera begira. Ikusi beharko da zer gertatzen den ikasturte honetan zehar, zer gertatzen den urrengo ikasturtean. Baina igoera hauek benetan eta planteamendu hau gaurkoan onartuko duguna benetan aldaketa kualitatibo bat izan dadin, lan asko egin behar du Hezkuntza Sailak eta adi egon beharko gara. Gaur lortutako erdibidekoa ez da adostasun bat bere horretan, zegu ez gaude ados Eusko Jaurlaritzak ikerlarien lanbaldintzen inguruan egiten duen irakurketa orokorrarekin. Guretzat hemen gatazka bat existitzen da, eta lanbaldintza duinak eta soldata egokiak exigitzea ezinbestekoa da.
Ezin da ikerketa mundua goraipatu eta kanpora begira hitz politez josi ondoren prekarietatea bultzatuko duten programa, beka zein estrategiak garatuko badira. Lo que hoy saldrá adelante no es ni mucho menos una victoria, y eso lo tenemos muy claro, ni es una subida de sueldo para los investigadores de este país. Tampoco es un compromiso claro, pero sí que plantea una nueva dirección, y es que conseguimos que las vidas de las investigadoras estén en el centro de la investigación y, sobre todo, movemos ficha para seguir el camino hacia sueldos dignos, los sueldos que las investigadoras se merecen y algunos todavía no quieren subir. Esan izan dugu gaur eta esan dugu gaur, esan izan dugu orain arte eta mila bider errepikatuko dugu ere. Ikerlarien lanbaldintzen inguruan aritzea, ikerketari ematen zaion prestigioaz aritzea da. Hau ez da arazo partikular bat. Hau ez da kolektibo batek sufritzen duen momentuko arazotxo bat. Denoi eragiten digun zerbait da. Gizarte bezala, jendarte bezala eta herri gixara arazo bat dugunaren seinale da. Ikerketa prozesua prekarietateak ezaugarritzen badu, zerbait gaizki doa. Eta aspaldi esan genuen ikerlariak errespetatu eta babestea Eusko Jaurlaritzari ere badagokiola. Euskal Herriko doktore gaien asambladak egindako agerraldian konpromiso politikoa eskatu ziguten. Konpromiso politikoa ikerkuntzarekin eta batez ere ikerlariekin. Bada garaia ikerketa lana ondo kobratzeko eta baldintza egokietan garatzeko. Hemendik aurrera argi daukagu zer egin behar dugun. Ikerlariak entzun, entzun eta entzun. Jakin zer den beraiek eskatzen dituena, jakin zer behar duten eta aurrera begira ze nolako bide jorratu nahi duten euren oinarrizko eskubide laboralak bermatzeko, garatzeko eta behingoz soldata horietan igoera nabarmenak eta kualitatiboak eman ahal izateko. Gaur lortutakoa aurrera pauso oso txikia besterik ez da, eremu honetan eta ildo honetan sakontzea dagokigu beraz. Hala ere, uste dut izan dela desblokeorako momentu bat, ikusi dugula Eusko Jaurlaritzak baduela gai honetan ere minimo bat aurrera egiteko prestutasuna, eta zentzu horretan Gorka Álvarez legebiltzarkideari eskertu behar diot ere akordio batera iristeko prestutasun hori eta batez ere espero dut aurrera begira lan komun hori eta lan kolektibo hori eta ikerlariekin egingo den entzuketa guzti hori batera egiteko aukera hori mahai gainean jartzea. Besterik ez. Eskerrik asko, Saede Las Anderea. Zuzenketak aurkeztu dituzten taldeen txandara pasatuz, Euskal Talde Popular, Ciudadanos taldearen ordezkaria, Barri Jauna, zurea da hitza.